30. pasartea. Alde batetik galestin joandakoak zeuden, erreinaren agindupean, eta bestetik Argentinako diktadorea defendatzen zeuden galesterrak. Argentinan galestar asko bizi baita, eta zonalde batzuetan galestarrez bakarrik hitz egiten da, Patagonialdean. Elkarren kontra egin zuten borroka. Lubakiaren bi aldeetan entzuten zen hizkuntza bera, bada ematen du gerra horretan sartuta gaudela orain. Eten egin zuten Meletiren jarduna. Gurekin batera afaltzen egon zen gizon nagusi batek koilara hartu eta kristalezko denuntziaren kontra jo zuen, isiltzeko eskatuz. Bere burua aurkeztu zuen. Gabon, Fred naiz, naturalista eta gauza bat entzun dezazuen nahiko nuke. Hori esan, eta CD bat jarri zuen musika ekipoan. Txorien kantak ziren. Txio, txio, txio. Txoria. Zenbat gazti mota dela uste duzue? Galdetu zigun gero. Bat edo bi esan zuen batak. 3 lau besteak. Ba ez, esan zuen Fredek. 20 kantu mota daude, 20 txori ezberdin batera kantatzen. Eta txoriena, egin berri genuen errezitalekin lotu zuen. Zuek entzun da, ematen zuen txoriak zinetela kantari. Nik 40 urtez entzun izan ditut txoriak basoak. Ez nuen ulertzen hain kantua, baina banekien zer sentitzen zuten. Banekien noiz ziren hotz edo goze. Banekien noiz zeuden gaitzen batek jota edo maite binez. Nik neuk zuen hitzak bana-banan ulertu ez dituan arra, badakit zer zen da izan behar.